kasu bakoitzean modu batean izango da, baina nik uste dut normalean egoera batzuk badituzula eta horren inguruan antolatzen duzula baieketa edo, bueno, gertatzen dena. Eta berriak eta kontua hartu dituzu, benetako krimenak gertatzen dira. Bai. Horietatik ere pixka bat jaten duzu. Bai. Plagioa osuna da, eta aberasgarria, eta harrapatzen ez bazaituzten. Bai, nik erabiltzen dut aldudan guztia, bai realitatea, bai zinea, telebista, ideia hon bat ematen badizu, eta testuak hobetzeko balio baldin baditu, nik bai. Nik ez dukan inolako kontzientzi txarrik, plagio bat egiteagatik. Dana dala zuzera, misteriozko novelak idazten dituztenak normalen eraikuntza mentala handia egiten dute idazten hasi aurretik, nolabait ere eskema oso garbia daukatelako. Zuk ere horrela egiten duzu edo laxoago idazten duzu eta idatzia pentsatzen dituztu gauz zer gertatuko da? Nik normalean eskema modukoa badaukat, baina beti ere bukaera irekita izaten dut, bestela aspergarria darako idaztea. Ni behintzat aspertu egiten. Zu zeuk ez dakizu nola bukatuko duzu. Hoxe da.